Eta lurrak biratzeari utziko balio? Hau zuk da, unibertsoko teknologiarik aurreratuena darabilen planetako ingeniaria. Eta bere asmakizun berriak, birakadabilen edozer kolpean geldiaraz dezakeela frogatu berri du. Errotazioa geldiarazteko izpia sortu du. Zukek badaki unibertsoan ia dena ari dela biraka, bai galaxiak eta bai zibak ere. Horregatik, izpia ziba handixiago batekin probatzea erabaki du. Lurrarekin. Ohiko egun bat da lur planetan, eta bapatean, denak ekialderantz egin du bortizki. Denak salbuespenik gabe. Eta zurrunbiloak 1600 km/h abiadura hartu du ekuatorean. Zukek badaki Newtonen lehenengo legearen ondorioz gertatu dela hori, eta lurreko ekuatoretik zenbat eta gehiago urrundu orduan eta gutxiago nabarituko dela balazadaren inertzia. Zer gertatuko da orduan planetaren poloetan? Bertako biztanleek ez dutela ezer nabarituko. Lurrak bapatean biratzeari utzi dionez, planetaren erdian egunez izango da beti, eta beste erdian gauez, eta horrek muturreko klimak eragingo ditu. Gainera, inertziak planetako ur masa guztia mugituko du, eta tsunami bat eragingo du mundu mailan. Zorionez, oraindik ezin da errotazioa geldiarazteko izpia sortu, eta beraz lurrak luzaroan jarraituko du biratzen. Baina bada ez bada, kontuz inertziarekin!